Nirekin batera ekitaldi honetan, aurkezpen ekitaldi honetan, izango dira besteak beste, Miren Lourdes Oñaderra Euskaltzain osoa eta Euskaltzainaren ahoskera batzorde burua, Iñaki Prusilla, Gasteizko udaletxeko Euskara, Gazteria eta Nekazaritza eremuaren zinegotziak, gauza asko dituzu, Nekazaritza, Euskara eta... Hori ere, aztu zaigula. Eta Igone Martínez de Luna, Arabako Euskara, Kultura eta Kirol Saileko foru diputatua. Nire aldetik hori, ongietorri eman, eskerrak berriro ere, gogoratu lehen eta hasieran bertan esan genuen bezala 6 hilabete batzu direla, mendeurren hau luzea izango zela eta matraka emango genuela, matraka ematea etorri gara eta zuek entzule zaituztegun hoiei, ia matraka horretatik zerbait ateatzen duzuen eta zerbait ekartzen diguzuen, ze hori ere, bakizu, ez da norabide bakarrekoa, norabide bikoa da. Horrek nahi horixe baita Euskaltzaindiaren helburua mendeurren honekin. Ez bakarrik iraganari begira egon, ez bada etorkizunari zo egin, eta ia guztion artean, Euskara eta Euskal Kultura aurrera egiten dugun, edo aurrera eramaten dugun. Quiero dar las gracias a quienes no conozcáis el euskera, sé que hay traducción simultánea, pero aparte de eso, daros las gracias sobre todo por vuestra presencia aquí y por colaborar con Euskaltzaindia en este centenario, que esperamos sea solo el primer centenario.